Zazpi preso eraman dituzte atzera ere kartzelara, gradu progresioa ukatuta. Gainera, fiskaltzak beste, zazpi euskal presoren 3. graduen aurkako errekurtsoak jarriak ditu uneotan. Eusko Jaurlaritzaren ustez Auzitegi Nazionalaren erabakiak ez du zirrikiturik uzten. Arratsaldeon guztioi, Bingen Zupiria Jaurlaritzaren bozeramaileak atzo adierazi zuen Jaurlaritzak irizpide teknikoak eta oinarri juridikoak erabiltzen dituela 3. gradu eskaerarako proposamenak egiteko. Gehitu zuen Jaurlaritzako justizia sailak bide beretik segituko duela, haien ustedan hala dagokionean 3. graduetarako proposamenak egiten, justizia errestauratiboa defendatzen dutelako gizarteratzean aurrera egiteko. Gurean gaur magazinean ordea Josu Erkoreka segurtasun sailburua izan dugu, gonbidatu nagusi gisa eta horrela iritzi auziari. Azken erabakia beti epaileak dauka, eta administrazio penitentziarioak bere erabakiak hartzen ditu, bere balorazioen arabera, eta hor kartzela guztietan, presontegi guztietan dago batzorde bat baloratu egiten duena, presoaren norabidea, evoluzioa, nola aldatzen doan, bergizarteratzeko zenolako baldintzak betetzen dituen ala ez, baina azken erabakia gero epailea berak hartzen du, ezta. Beraz, hor polemika sortu da, batzuk eta besteak iritsi kontrajarriak dauzkatelako horren inguruan, baina kasu honetan horrela dira arauak eta horrela aplikatu da, eta ez dago besterik. Aitor Esnolaren espetxeratzea salatzeko legorretan manifestazioa antolatu dute ostiral honetarako arratsaldeko 7 herriko plazan. Gainera udalak adierazpena zabaldu du, Euskal Herria Bilduk eta EAJak onartuta. Esnolari bezala 3. graduak kendu diote Asteon Mikel San Argimirori, aste artean egin zuten erabakiaren aurkako protesta Donostian. Bertan, Inazio Oiarzabal sareko kideak hartu zuen hitza eta etxeratek bezala eskubide urraketa hauen aurrean bere haserrea azaldu zuen. Oiarzabalekin ere egin dugu konexioa eguerdian gaiari heltzeko adi. Badago oraindik Audientzia Nazionaleko Fiskaliaren aldetikan mendeku eta gorrotoan oinarritzen den jarrera bat, eta etengabe azken denboretan ematen ari diren pausoak, ematen ari den norabide hori oztopatu nahi dutela, eta zalantzarik gabe nahiago gaituztela iraganari begira eta azkenean konfrontazio horretan jarraitzea denok desio degunez elkarbizitza eta etorkizun hori eraikitzen baino. Abiatu da Eusko Jaurlaritzaren 2023ko aurrekontuek oposizioko alderdien artean ere, babesa izango ote duten argitzeko negoziazio epea. Gobernuko alderdi nagusi EAJak mezu argia bidali dio oposizioari eta bereziki Eusko Legebiltzarko 2. indarrari Euskal Herria Bilduri. Negoziatzeko prestago baina errealismoarekin eta ez du ahaztu gobernuak gehiengo osoa duela proiektua onartuko dela ziurtatzeko. Alegia batera edo bestera 2023ko aurrekontuak abenduaren 23an onartuko ditu Eusko Legebiltzarrak. Euskal Herria Bilduk ere esplikatu du harentzat zein den negoziatzeko abiapuntua. Ez ditu Jaurlaritzaren kontuak babestuko bere horretan kontserbadoreak eta kontinuistak direlako. Jaurlaritzak eta Euskal Herria Bilduk akordio bat lortu zuten iazkoa abenduan 2022ko aurrekontuen inguruan, 253 milioi euroren neurriak adostu zituzten, osasuna, klima larrialdia, ongizate energetikoa, politika soziala, IGIB eta gazteria lorretan, eta ondorioz koalizioa abstenitu egin zen aurrekontuen bozketan, baina iazko ituna salbuespena izan zen aurrekontuen edukian. 2021an EAJak eta PSek beren kabuz atera zituzten aurrera eta 2020an Elkarrekin Podemosen 9 abstentziorekin onartu zituzten gobernuko alderdiek. 2019an berriz, 2018ko aurrekontuak luzatu zituen Gasteizek urtebete lehenago PPrekin adostu eta gero. Aurtengo jokalekuan argi ikusten da akordio baterako zailtasunak garrantzitsuak direla. EAJak eta Euskal Herria Bilduk ikuspuntu kontrajarriak dituzte Jaurlaritzaren aurrekontu proiektuaz, ez alferrik. Leire Pinedo koalizio abertzaleko legebiltzarkideak azaldu du, Inigo Urkullu lehendakariaren gobernuak betiko eskamari jarraitu diola, anbizio eta ausardiarik gabe etorkizuna prestatzeko inolako planteamendurik gabe. Pinedok esplikatu du Euskal gizartea aro aldaketa batean murgilduta dagoela eta gobernuak aurrekontuak diseinatu dituela egungo egoera eragin duten politiketan norabide aldaketa bat behar dela kontuan hartu gabe.
baina aurrekontuen mamia murgiltzean ikusten da benetako errealitatea. Eta errealitatea da aurrekontu hauek ez direla handienak, ez direla sozialenak eta ausartak batira. Aurrekontuak handiak izan da ere, zuk esan bezala, gaur-gaurkoz gobernuak manejatzen dituenak, baino txikiagoak dira. Eta zuk esan duzu, ez direla konparagarriak, aldaketak egon direlako urtean zehar. Egia da, inflazioak diruaren balioan duen eragina, bai edo bai, kontuan izan beharko dutugula urrengo urtera begira. Ordea Elmasaiz Nafarrako gobernuko ekonomia eta ogasun kontseilariak adierazi du laster 2023ko aurrekontuen eta horiekin batera doazen neurri fiskalen inguruko akordio orokor bat aurkeztu ahal izango duela. Egun oso garrantzitsuak direla argitu ostean, Saizek agerraldia egin zuen atzo Nafarrako gobernuaren bilkuraren ostean, hala ere, hor ez zuen Euskal Herria Bildurekin izandako negoziazioen xehetasunik eman nahi izan. Adierazi zuen baina gobernua diskrezioz negoziatzen ari dela, eta akordio publiko eta gardenak lortzeko bidean dela. Era berean, mezu baikorra helarazi nahi izan zuen esanez buru belarri lantzen ari diren akordio global hori lortuko dela eta akordioa ixten denean luze eta zabal kontatuko dutela. Beraz, aurrekontuen bueltako erabakien esperoan urrun joan gabe bada besterik 3 elikagaietatik batek alferrik galduta bukatzen du Nafarroan, bada kontzientziazio kanpaina baten bidez, errealitate hori murriztu nahi du Nafarrako gobernuak bai etxeetan, baita ekoizpen kateetan ere. Nafarrako gobernuak abian jarri duen kanpainari 2022-2027 elikadura hondakinak murrizteko agenda deritzo. Erosketak ez planifikatzeak ondorioak dakartza goiburupean 2030ko txikizkako salmentaren eta kontsumitzaileen per capita elikagaien hondakinak 50% murrizta du helburu 2020ko datuekiko tarte horretan bertan ekoizpen eta horniura kateek sortutako hondakinak 20% murriztea ere dutxede. Nafarroan aurrekaririk ez duen estrategia berritzaile gisa, baita ingurumen ekonomia, etika eta gizarte erronka gisa ere aurkeztu dute asteazken honetan Itziar Gomez Landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilariak eta Raúl Salanueva hondakinen ataleko buruak kanpainan erakusten denez, 3 elikagaietatik bat alferrik galtzen da herrialdean, batik bat frutak, barazkiak eta gainerako produktu freskoak. Europako batasuna da munduko deforestazio importatzailerik handienetan bigarrena, naturarentzako mundu funtsa erakundearen ikerketa baten arabera. Soilik Txinak gainditzen du nazioarteko merkataritzarekin lotutako baso soiltzean. Europako batzordeak proposamen bat egin zuen 2021ko azaroan Europarlamentuaren eskariz, deforestazioari aurre egiteko araudi bat ontzeko. Proposamen hori oinarri hartuta berea egin zuen Europar Kontseiluak joan den ekainean eta gauza bera egin zuen parlamentuak irailean batzorraren proposamenari aldaketa batzuk onartuta. Egitasmoa 3 aldeen arteko negoziazioan dago momentu honetan. Batzordeak, Kontseiluak eta parlamentuak adostu behar dute azken bertsioa. Bruselak adierazi du urte amairarako onartu nahi duela. Gorka Berasategi kazetariak landu du gaia berrian eta konexioa egin dugu eguerdi honetan beraekin deforestazioarekin amaitzeko Europak duen proposamena hobeto ulertzeko. Parlamentuak egin zuen beste proposamen bat anbiziotxoagoa, ekologisten eskari batzuk jasoz, eta proposamen kontserbadorena egin du Europar Kontseiluak, estatukideek beraiek. Orduan, anbiziotxoena esan bezala parlamentuarena da, gabezi batzuk ere baditu, elkarte ekologistek salatu dutenez, baina gero gakoa izaten da asmo handiko eta helburu handiko araudi hauek nola beterazten diren, zenbateraino diren eraginkorrak, eta horretarako zenbat baliabide jartzen den. Nazioarteko kontuekin jarraiki Brasilia begira bada berririk, Bolsonarok protestak eteteko eskatu die bere jarraitzaileei. Hala ere Lulak osatuko duen gobernuaren aurkako esku hartze militarra aldarrikatu dute hauek. Pasaden igandean, Luis Ignacio da Silva Lula ezkertiarrak Brasilgo hauteskundeak irabazi zituenetik Jair Bolsonaro jarduneko presidente eta eskuin muturreko hautagaiaren aldeko jarraitzaileek protesta ugari egin dituzte herrialdeko kaleetan. Kamioilariek esaterako Brasilgo errepide nagusiak blokeatu
blokeatu egin dituzte, trafikoa oztopatuz. Sare sozialetan zabaldutako mezu baten bidez, Bolsonarok errepideetako protestak eteteko eskatu die bere jarraitzaileei, joan etorriak errespetatzeko hain zuzen. Errepideak askatzeko eskatu die ultraeskuindarrak bere aldeko mugimenduak zilegitasunak galdu ez dezan. Dena den bestelako mobilizazioak ere egiten ari dira ultraeskuindarraren aldekoak. Atzo esaterako Brasilgo kuartel militar ugariren inguruan bildu ziren Bolsonaroren aldekoak protestan eta Lulak osatuko duen gobernuaren aurkako eskuhartze militarra aldarrekatu zuten. Lulak 2023ko urtarriaren batean egingo du presidente karguaren zina eta hori ekidin nahi dute Bolsonaroren jarraitzaileek herrialdeko plaza askotan aldarrekatu dutenez esku hartze militar baten bidez. Gurera bueltan gerra eta memoria historikoa lantzen dituen Indesirables erakusketa ikusgai duzue Santelmo Museoan urtarriaren 29 artean zabalik izango da eta bitartean hainbat jardunaldi antolatu dituzte. Horrez gain astearte eta larunbatetan doako bisita gidatuak egingo dira. Josune Uribe Santelmoko teknikariak azaldu digu zer topatu daiteken bertan. Ze ikusileik hemen ikustei lanak, batiz bada arte garaikidie. Gero lan hauekin batea baite daude gero dokumentu batzuk, bai dira planuek, marrazkisek eta hola, eta gero da baite teori asko edo baite idatzi asko hau dana pixka kontestualizatzeko ez. Eta lerroburuekin bukatzeko Leopoldo Zugaza kultur sustatzailea hilda Gerediaga elkartea sortu zuen eta berak bultzatu eta zuzendu zuen Durangoko azokalen urteetan. Beste hainbat kultur erakunderen sortzaileen artean ere izan zen, 90 urterekin zendu da. Kultura sustatzeko eta divulgatzeko lanan ibilbide luzea egin zuen Leopoldo Zugaza Fernandezek Gerediaga elkartearen sortzaileen artean egon zen 1975ean eta frankismo garai betean sustatu zuen Durangoko euskal liburu eta disko azoka, baita arte garaikideko lehen erakusketak antolatu ere. 1970ean Durangoko udal kultura aretoak bultzatu zituen, hurrengo 25 urteetan Euskal Eskolako ordezkari nagusiak eta promesa gazteak hartu zituztenak, Euskal Herrian abanguardia sortzeko ezinbesteko erreferentzia bilakatzeraino. 1978tik aurrera erreferentziazko egitasmo eta erakusketa gune ugari, ikerketa bekak eta argitalpenak jarri zituen abian, Bizkaiko Aurrezki Kutxaren kultura saileko arduradun zela. Bestalde, Bilboko Arte Ederren Museoaren patronatuko lehendakari orde gisa, erakundea handitzeko eta modernizatzeko proiektuaren buru izan zen. Eta osteguneko lerroburuak hala esan dugu Aitor Resnola berriz espetxeratu dute gradu aldaketa baliogabetuta maiatzean eskuratu zuen 3. graduan, horretarako baldintzak betetzen zituelako, baina orain espetxera bueltan da. Martutenen kartzelaratu dute 3. gradua tratamendu batzordaren oniritziaz lortu zuen espetxe berean. Aurretik Sorian izan zuten preso eta ona Ogainatik ekarri zuten. Bere espetxeratzea salatzeko lego horretan manifestazioa antolatu dute, ostiral honetan arratsaldeko 7etan Herriko plazan. Politikarloko berriekin jarraiki 10 urte beteko ditu Ernai Gazte antolakundeak ikastute. Honetan urteurrena ospatzeko orain dugu aukera dinamika abiatuko du. Eta hor gazteen bizitzen berehalako duintzeak xikituko dute besteak. Beste agerraldi egin dute gaur Ernaiko kide Gasteizen dinamikaren berri emateko. Eta ez hori bakarrik udaberriko ekimena iragarri dute ere Gazte topagunea Elorrion egingo du Ernaik apirilaren 6tik 9.
Urrengo hilabetetan, kaleak hartzera, borrokatzera eta bestelako mundu bat posible delaren alde antolatzera dei egiten diogu euskal gazteriari. Mundu honetan bizi gaitezkelako, baina ez orain arte bizi izan dugun bezala. Bizitza duinen alde, borrokatzea eta bizi eredu askatzaileak lortu behar ditugu. Ez dugu biharko utziko, orain dugu aukera dena aldatzeko. Ekonomia oztua da lan merkatua ere ozten ari den seinaleak iristen ari dira. Urria ez da ohikoan hilabete txarra izaten lan merkatuarentzat, baina aurten gora egin du langabeen kopuruak oso gutxi bada ere. Zazki 143.020 lagun zauden langabe gisa erregistratuta Hego Euskal Herriko enplegu bulegoetan, iaz baino 152 gehiago. Aurreko hilabetearen beste ezaugarri bat izan ohi da, gizarte segurantzaren afiliazioak gora egiten duela nabarmen batez ere, orduan itzultzen direlako lanera udan enplegua galdutako hezkuntza alorreko milaka langile. 2022ko urrian ez da salbuespena izan, iraian baino 5.974 kotizatzaile gehiago baititu sistemak. Langile berri horien artean ugaritu egin dira kontratu mugagabeak dituztenak, nahiz eta oraindik aldi baterako kontratuak diren gehiengo bat. Duela urtebete 10-tik batera ez ziren iristen kontratu mugagabeak, baina orain 10-tik bat dira azken lan erreformak mugatu egin duelako aldi baterako kontratazioa. Edo nola ere, kontratu mugagabe horietako asko aldizkako langile finkoak dira eta ez dute ziurtatuta urteko egun guztietan lan egitea. Arloko kontuekin jarraiki asteazken arratsalde honetan langile bat hilda Mercedes-Benz enpresak Gasteizen duen lantegian labek jakinarazi duenez, 50 urte zituen eta sindikatuaren arabera istripu ez traumatiko bat izan da heriotzaren arrazoia. Labek salatu duenez, halako gertakariak ez dira kasualitatea, beharginen lan baldintza prekarioen emaitza direla nabarmendu du. Sindikatuaren zenbaketaren arabera Euskal Herrian aurten hildako 75 garren langilea da. Azken aurreko heriotza larunbatean gertatu zen Andoaingo Antes Fibrez enpresan. Langatazketan berriz Ibermatikako langileen ordezkariek, Komisiones Obreras UGT eta ELA, 10 bilera baino gehiago egin dituzte zuzendaritzarekin lan hitzarmena adostu nahian, baina ez dute akordiorik lortu hori dela eta beste 3 greba egun deitu dituzte eta gaurkoa izan dute lehen lan uzte eguna Aiara de Urreta izan da Bilboko protestan. Ibermatikako, Donostiako, Zamudioko eta Gasteizko langileek greba egin dute ELA, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Beharginen gehiengoak lanuzterekin bat egin du gainera sindikatuen arabera. Langile gehienak greban daude. Urtarrilean hasi zuten Ibermatikako hitzarmen kolektiboa negoziatzen, orain arte baina zuzendaritzak ez dituela baldintza duinak mai gainean jarri salatu dute. Egoera zein da, negoziazio kolektiboan gaude, hitzarmena negoziatzen ari da, eta urtarriletik hasita azaroan gaude, eta orain arte enpresak ez du baldintza duinik mai gainean ipini. Urrian greba ditu zuten ere, baina bertan bera utzi zuten enpresak negoziatzeko borondatea erakutsi zuelako. Itzutzak izan ziren ala ere. Urrian greba egun bat deitu genuen, baina enpresak negoziaziorako konpromisoa hartu zuen eta 3 bilera egin genituen, eta horregaitik deskonbokatu egin zen greba. Baina 3 bilera ostean, baldintzak berdinak dira enpresak mai gainean ipintzen dituena. Egoera horrela 3 greba egunetara deitu dute ELAK, Komisiones Obrerasek eta UGTek. Soldaten igoeran KPItik, azpitik ipintzen du, eta beste baldintza batzuetan ere, ez da heltzen gure baldintzetara. Beraz, erabaki dugu 3 egun hauek greba egitea. Grebak izpide Bizkaiko metalgintzako maila osatzen duten sindikatuek eta patronalak beste aukera bat emango diete beren buruei lan hitzarmenaren korapiloa eskatzeko. 3 eguneko greba deialdiaren ondoren aste artean bilduko dira berriz ere bilera hori mugarri bat izan daiteke negoziazioan. Atzo arte ez baitzegoen hitzarturik, urrengo bira noiz izango zen eta Bilbon eginiko manifestazioaren ondoren lotu zuten mugarria eta bide batez soka gehiago tenkatu dadin eragozteko aukera. Ertzaintzak
atzo izandako jarrerak tentsioa areagotu baitu. Sindikatuak berriz mobilizazioak gogortzeko prest agertu dira. Tentsioa tinkotzen doa Bizkaiko metalgintzan. 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen. Momentuz baina ez dute akordiorik lortu bi aldeek. Zer daude eskatzen metaleko langileak? Eskatzen dutena da soldata igoerak duinak. Eta ez dutena nahi ere da bere lan baldintzetan atzerapausorik. Hori, momentu honetan da mai gainean dagoena patronaleren aldetik. Plantatutako edukiak oso urrun geratu dira, guk nahi dugunetik, ez? Azaroren 8an negoziazio mailaren 15. bilera izango dute FEDEN patronalak eta LAB, ELA, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek. 2021ko abenduan iraungi zen 2019ko urte bukaeran sinatutako lan ituna. Aurreko hitzarmenaren negoziazioak ere luze jo zuen eta tentsio handia egon zen gainera. Horren adierazle da 3 langile auzipetu zituztela. Orain soka estutu ala azka dezake datorren asteko bilerak. Sindikatuek dagoeneko 6 greba egunetara deitu dituzte Bizkaiko metalgintzako 52.000 langileak eta iragarri dute halaber mobilizazioak gogortzeko prest daudela. FEBEMI argi eta garbi utzi borrokan jarraituko degula, einen behar bezala hitzarmen berri bat lortu arte. Izaten dut argi eta garbi, salto kualitatibo bat eman beharko genukela. Egun gehiago, ez 3 bakarrik, egun desente gehiago. Udazkenean 3 greba deialdi egin dituzte sindikatuek eta 85%ko jarraipena izan du lan usteak. Bizkaiko metaliko jendeak beste erakustaldi bat eman duela, indar erakustaldia. Greben jarraipena oso zabala izaten ari da. Batzuk, bai patronalak, instituzioek eta komunikabide batzuek izkutatu nahi izan dute errealitate hau. Hala ere, udaberrikoetan ez bezala ez da egon batasun sindikalik. Hala, LAB, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek batetik eta ELAK bestetik protestak egiteaz gain, plataformak eta ELAK proposamen ezberdinak ere aurkeztu dizkiete FEDEMI. Joan den astean, patronalak 22ko abenduko 6,5ko KPIa igotzeko prest agertu zen eta 5,5ko igora eskaini zuen hurrengo 3 urtetarako. Alabaina sindikatuen arabera horrek ez du bermatzen sektoreko eros ahalmena. Ordea Aintzane Mendia Tubacexeko langilea datorren astelenean epaituko dute kaleratze kolektiboaren bueltan piztu zen gatazkaren ondorioz. Mendiari 15 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diote 2021ko ekainean Tubacexeko greba mugagabearen testuinguruan elkarretaratze batean identifikatua izan eta gero agintaritzaren kontrako atentatua eta ertzain bati bularrean ukabilkada bat ematea egozten diote. Tubacexeko langileak 2021ko ekainean epaitegiaren aurrean bildu ziren, aurreko elkarretaratzean bezala. Akusatuak sarreran eta irteeran zalotzea eta ondoren etxera edo piketera joatea zen euren asmoa. Hala ere, ertzaintzaren brigada mugikorrak zabaldu zuen dispositiboa eta bultzaka hasi ziren. Aintzane Mendiak dioenez 3. lerroan zegoen eta bapatean lehen lerroan ikusi zuen bere burua. Mendiak azaltzen duenez ondoren hormaren kontra atxilotuta egotea eta gorputza kolpez beterik izatea gogoratzen du. Langileen eskubideak eta gure eskubideak defendatzea ez da inoiz delitu izango. Hori dela eta, argi eta garbi diogu salakete, isunek eta errepresioak ez dituztela geldituko lan eta bizi baldintza duenen alde borrokatzea erabakitzen duten langileak. Orain azaroaren 7an epaiketa izango du eta 15 hilabeteko espetxe zigorra ezarri nahi diote. Agintaritzaren kontrako atentatua leporatu diote eta ertzain bati ukabilkada ematea bularrean egozten diote. Hizkuntzaren bueltan lekuko aldaketa egin du korrikak eta koordinatzaile berria izango du Ane Elordi hala erabaki zuen AEKak azken batzar nagusian atzo jakinarazi zuenez. Hasier Ramondo ordezkatuko du Elordik, baina etxe horretan jarrituko du Amondok beste eginkizun batzuetan AEKak berak jakinarazi duenez. Nik hartu dut erreleboa,
eta erronka itzela ikusi gendun 22. korrikak zelango dimentsio hartu dauen, kaleak zelan betez izan jendez, eta ekimen erraldoia, ez da beste hitzik, orduen hori kudeatzea erronka handia izango da, eskerrak lantalde oso potentea dauen atzetik, eta ni neu bakarrik ez nintzen izango gai holangorik egiteko, orduen ni izango naz irudia edo irudietako bat, eta atzetik dauen taldeagaz batera egingo dugu lana. Orde epaile batek latinezko izena ezarri dio Gasteizko haur bati euskarazkoa baztertuta gurasoek hazia jarri diote haurrari euskaltzaindiaren onespenarekin, baina epaileak ustez latinezko zia izenarekin erregistratu du. Urriaren 22an jaio zen hazia eta gurasoek izen hori jartzea erabaki zuten soinua gustuko zutelako eta esanaiak etorkizuneko fruitua ekartzen zielako gogora. Baina erregistro zibilean inskribatzea uko egin dio Gasteizko epaile batek. Haren arrazoi nagusia da konnotazio negatiboa izan dezakeela. Horrekin batera, gurasoek jasotako oharrean azaltzen zuen ezin zutela izen hori jarri inore zegoelako izen horrekin inskribatuta eta substantibo bat zelako. No entienden cómo se admiten nombres como Castigo, por ejemplo, que es Sigor, y no se admite este. En latín sí y en euskera no entiendo. Euskaltzaindiari galdera egin diote gurasoek eta ez diote arazorik jarri hazia izenari. Hala ere Euskaltzaindiak ohartarazi duenez, eurek informazioa eman egiten dute eta ez dute ahalmenik erabakiak hartzeko. Garbi esan behar da Euskaltzaindiaren esparrua, eskumen esparrua, arlo linguistikora mugatuta dagoela. Azkenean gurasoek jaso zuten epailearen oharra, bertan azaltzen zen haurrari zia izena jartzea erabaki duela epaileak. Antzeko soinua duela argudiatuta eta latinez hazia esanaia duelako. Familia ez dago ados epailearen erabakiarekin eta segurtasun juridiko eta fede publikoaren zuzendaritza nagusira joko duela iragarri du. Eta albistegia bukatu aurretik kultur arlora saltoa aipatugu lehentxeago ere gerra eta memoria historikoa lantzen dituen Indesirables erakusketa ikusgai duzue Santelmo Museoan urtarriaren 29 bitartean. 20. mendeko milaka eta milaka errepresaliatuk pairatu barritzen zuten errealitate gordinaren inguruan gehiago jakin nahi baduze gerturatu Santelmo Museora, bertan Indesirables erakusketa ikusi ahal izango duzue diziplina handitzeko 16 artisten obrekin. Indesirables berez da hitz bat goberno frantsesak erabilizuna 1918, gero nazi garaian ebai, hor pixka kontrolatzeko bertan zeon jende politikoki arriskutsuek ikustezinak eta hola, eta beste hainbat isturi zeuzkebenak. Eta komisaria da erakusketa honen Piedad Solans, eta beak esateu, Indeseables hitz hori gaur egunin edala oso erabilgarria ez. Ze gaur egunin hainbat indeseable dauzkau berriz egizartien. Eta bat aizpadie hainbat gatazkatatik eta bat aizpat gerra gatazkatatik iesi datorren jende hori ez, Europan hola ikusike daudenak. Ze ikusileik hemen lanak, bat aizpada arte garaikidie, gero lan hauekin batea baite daude gero dokumentu batzuk, bai dila planuek, marrazkisik eta hola, eta gero da baite teori asko edo baite idatzi asko hau dana pixka kontestualizatzeko ez. Erakusketa lau esparrutan bezala do pixkat esplikatuta ez, baino esparrua bestekin hastea. Eta kronologikorik ere ez da bata bestien atzetik dijuen epe batzutan inde. Ze bai konfliktuek eta bai kontatzean hau indala mende asko lazan, eta gaur egune hola da ez, azkena daukeu,
Rusia eta Ukrainian arteko gatazkau. Gaur egungo artie, nahazte dugu, 15. mendeko obra bateko baita reprodukzio batzukin, liburu batetik ekarri ditxeunak ez, Biblioteka Nazionalen dauna Madriden, eta hori kontatzea, lehen kontatzen berdine, eta gaur honien gertatzen nahi dana ez, oso antzekue. Ze azken baten da, behak esaten bezala komisariak, gatazka o violentzio indarkeri baten historioa da ez, da indarkeri hori nola erabiltze ben estaduek eta hola, ez hola pentsatu gabe, baizik eta horrekin kontrol badezela eta horrekin sortzeie gerrak, erbesteak eta hori dana. Dokumentazio honetan esan detena, marrazki hauetan da, batzue die goian oso ezaune dana Desastres de la Guerra o bilduma, Santelmo goindala gutxi erosi duna, 5. argitalpen bat, eta gero Zurikeko artxibo baten dauden kurseko esparruen eontzin presuek eindeko hainbat eta hainbat marrazki oso gogorradinak eta 80 bat ekarri diteunak eta lehen ikusi zen die Estadu Espainolin, baino oso bilduma onkigarrixe da eta oso berezi zedie, batizpat hori ez daukoko nukenik. Erakusketa zabalik dagoen bitartean hainbat jarduera antolatu dituzte, baita astearteetan eta larun batetan publiko orokorrarentzat programatutako bizita gidatuak eta eskola bizitak ere. Bizita horiek doakoak izango dira, baina aintzat hartu sarrera eskuratu beharra dagoela, Santelmo Museoaren webgunean. Indesirables erakusketa urtarrilaren 29 arte izango da zabalik. Horrela iritsi da albistegiaren bukaera, lerroguretan azaldu legez, Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburua izan dugu gurean, eguerdiko magazkinean gonbidatu nagusi gisa, gradu progresioak eta hauen ezestatzeak izpide, bada hizketaldia berreskuratu eta alaxa gurtuko zaituzteu gaur. Besterik ez dure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.satarian ondo izan eta bihar arte. Egunero legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurean dugu Josu Erkoreka, lehendakari orde, eta Segurtasun Sailburua, eguerdion. Eguerdion, bai. Eguneko albiste ere bada, eren egun gertatu bezala, Eusko Jaurlaritzaren Justizia Sailak preso bati emandako 3. gradua bertan beran, baliogabetu egin duela Espainiako Auzitegi Nazionalak. Zenbait valorazio egiten duzue? Hori joko arauen aplikazioa besterik ez da. Zan nahi dut, horrela jasota dago. Azken erabakia beti epaileak dauka. Eta, administrazio penitentziarioak bere erabakiak hartzen ditu, bere valorazioen arabera, eta hor kartzela guztietan, presontegi guztietan dago batzorde bat baloratu egiten duena, presoaren norabidea, eboluzioa, nola aldatzen doan, bergizarteratzeko zenolako baldintzak betetzen dituen ala ez, baina azken erabakia gero epailea berak hartzen du, ezta? Beraz, hor polemika sortu da, batzuk eta besteak iritsi kontrajarriak dauzkatelako horren inguruan, baina kasu honetan horrela dira arauak eta horrela aplikatu da, eta, ez dago besterik, baina, administrazio penitentziarioak bere lan egiten du, hori argi dago, eta ganoraz, zentzuz, eta ez nola nahi beti ondo oinarrituta hartzen dituen erabakiak.
Oinarri juridikoak aintzat hartuta, ez? Eman duelako 3. gradua preso hauei Eusko Jaurlaritzak, baina esan bezala auzitegi nagusiak nazionalak baliogabetu ditu. Ez da lehen aldia ez da ere, ez dakit gaiak zenbateraino kezkatzen zaituzten, ere kolokan daudelako ere kudeak eta ez? Bueno, bereziki ez gaitu kezkatzen, esan nahi dut, joko arauen aplikazioa dalako, eta beste alde batetik, fokoak hain zuzen ere kasu konkretu eta jakin batzuetan jartzen direlako. Norbaitek horretan fokoa jartzeko interesa daukalako, ezta? Baina horrako erabakiak maiz hartzen dira, egunero eundak hartzen dira, edo hamarkadak hartzen dira asko, eta fokoak kasu jakin eta konkretu horietan jartzen dira, interesa dagoelako hori nabarmen arazteko, baina horrek ez du balditzen zen sistema, ez da hemen justizia sailak erabiltzen dituen irizpideak eta planteatzen dituen jokamoldeak, urrundik ere ez da. Datorren urterako aurrekontu proiektua ere izpide, egunotan, atzokoan aurkeztu zenuten, esaterako segurtasunerako inbertzioa, honeko 3 handituko da, datorren urterako, zertara bideratuko da, batez ere? Bueno, labur esatearren. Gurea bezalako sail batean ez dira aurrekontuak barritzen goitik eta bera urte batetik bestera. Hemen besteak beste soldatak irunsten dituzte 4 eurotik 3, eta hori urte guztietan berdina da, ezta? Baina berrikuntzak egin beharra badago, batez ere baliabide teknologikoetan, baliabide telematikoetan, eta gero jasangarritasunaren ikuspuntutik baita ere lanak obrak egin behar dira ertzainetxe batzuetan, eta flota baita ere ibilgailuen flota berritu beharra dago kotxe hibridoekin eta entxufagarriak diren ibilgailuekin. Hor erronka garrantzitsuak ditugu, ezta? Eta gero, aurtengo nobedadea izan da lehenengo aldiz, ikusita batez ere baso zuten esperientzia zen horako izan den udan zehar eta uda ostean zehar, helikoptero bat alokatzeko lehenengo aldiz, diru kopuru bat jartzen dugula aurrekontuetan, datorren urtean, aurtengoa izango balitz, baliabide propioak izan ditzagun, sozutei garrantzi gehiagorekin edo indar gehiagorekin erantzuna izateko. Hau, logikoa denez, Jaurlaritzak ez du bakarrik egiten, foru aldundekin batera baino, foru aldundien eskumenekoa baita, bai basoen kudeaketari buruzko eskumena, eta baita ere zuhiltzaileen inguruko eskumena, ez da. Zeren arabera hartu da erabaki hori, izan ere ikusi ditugu ere zelako suteak izan diren azken asteotan, geroz eta ohikoagoak izango dira horiek gurean? Argi dago, aldaketa klimatikoak bere ondorioak dituela, eta ondorio horien artetik nabarmenena gure artean da muturreko fenomeno meteorologikoak ugaritu egiten direla, ezta? Eta muturreko fenomeno meteorologiko horien artean uholdeak daude alde batetik gurean aspaldidanik ezagunak direnak, baina baita ere beste alde batetik baso-zuteak, zuteak eta baso-zuteak bereziki, ezta? Hauek guk ezagutu izan ditugu, baina ez dirudinez orain edo hemendik aurrera ezagutuko ditugun indarrarekin, ezta? Eta aurten, ikusi dugu benetan kezkagarria izan daitekela, eta ezinbestean pentsatu dugu gerora begira hor neurriak hartu beharra dagoela, eta baliabide propioez hornitu beharra daukagula guk ere, arrisku horrekin urrengo urteetan ere benetan jarraitzen baldin badugu, geure indarrekin erantzuna izateko ganoraz eta indarrez, ezta, eraginkortasunez. Aurrekontuetan barne biltzen den beste berritasunetako bat da, ertzaintzako agentek kamerak eramango dituztela soinean, datorren urtetik aurrera, zein helburu du honek? Honen helburu argia da gardentasuna. Ertzaintzak kalean ibili behar duenean, eta batez ere indarra erabili beharra daukanean edozein momentutan, manifestazio bat dagoelako edo hainbat baldintzetan, sarri gertatzen dira eztabaidak, batek salaketa bat jartzen duelako esanez ertzain konkretu edo besteak
desproporzioz jokatu izan zuela. Eta hor iritzi kontrajarriak daude, ikuspuntu ezberdinak daude, batzek gauza bat esaten du bestea kontrakoa, gero auziperatu egiten da hori eta auzitegiaren aurrean ere bakotsak bere tesia mantentzen du. Gero irudiak ere izatekotan daudenean irudi partzialak izaten dira, batzutan manipulatua baita ere. Orduan modurik argiena horretan zalantzarik ez izateko eta modurik gaina gardenena informazio zehatza, fidagarria eta epailearentzat baliagarri izan daitekena eukiteko da ertzainak berak, itzan bakotsak, horrelako egoeren aurrean indarra erabili beharra daukanean kamera piztu eta zer egiten duen eta zer egiten ez duen argi eta garbi geldituko da horre islatuta eta danon onerako ertzainaren beraren bermerako eta batez ere epaileak horren inguruan prozesuren bat edo ezagutu beharra badauka, datuk eta frogoak eta hor mai gainean izango dituelako, gardentasun osoz eta argitasun guztiz lortutakoak, ezta? Nolakoa izango da orduan funtzionamendua? Une oro egongo dira grabatzen, ala agenteak piztu eta itzaliko ditu? Ez, horretarako protokolo bat egongo da. Bueno, ez gara lehenengo polizia hori martxan jartzen dugunak. Badira, han hemen ez asko oraindik ere horrelako tresnak eta dauzkatenak, ezta? Orduan, horren inguruan badaude protokolo landuak. Une oro ez luke zentzurik izango, eztabaidagarriak ez diren egoera askoren aurrean grabatzen egoteak zentzurik ez daukalako, ezta? Baina momentu delikatuak sortzen direnean, protokoloak berak zehaztuko luke, indarra erabili behar duzunean, ala norbaitekin enfrentamentu bat daukasunean, ala norbait zure kontra datorrenean, edo horrelako baldintzak suposamenduak jarriko lirateke, eta horrelako kasuetan aktibatu, beti ere abizatuz, hori ere protokoloak izango du, zurekin dagoenari aldez aurretik abizatu zu, martxan jarriko dut kamera hemen daukadana, eta hortik aurrera mundu guztiataki han zer gertatzen ari den, eta gertatzen ari den guztia grabatzen ari dela ertzainak daukan soinean daraman kamera horrekin, ezta? Horrekin denok irabazten dute, gardentasunak, argitasunak irabazten du, ertzainak bermea irabazten du, eta justiziak ere nik uste dut aurrera pauso nabarmena ematen du, frogen ikuspuntutik, ez da. Datorren urtetik aurrera izango dira erabilgarri, hori egin aurretik frogarik egingo duzue? Bueno, froga bat egin izan zen, piloto bat, Irunen, Bilbon eta Gasteizen. Eta, froga horrek erakusten eman zuen, baliagarria, tresna baliagarria dela, baina, martxan jarri genituen aparatuak eta bere arazoak zeuzkaten, eta ajuste batzuk egin beharra zegoen, horren ebaluaketa bat egin zen, eta, hori egin eta gero, orain kontratua martxan daukagu, froga piloto horretaz haratago, erosi behar diren 397 kamera guztiak erosi alizateko. Horretarako espediente bat martxan jarrita dago. Gure kalkulua da, datorren urtean, 2023 urtearen amaieran kamera horiek egongo direla, eta horiek banatuko dira ertzainetxe diferenteen artean, eskura izan ditzaten, erabili behar dituztenak, logiko denez. Uniformean joango dira txertatuta? Bai, hemen aurrean, bai. Bularrean. Zer izango nuen, orduan aipatu dugu ez, praktika txarrak egotekotan ere ateak irekitzen direla ez, ikerketak abiatzeko esaterako? Bueno, hori beti dago zabalik, zen edo salaketa bat dagoenean, salaketa horiek ikertu egiten dira, aztertu egiten dira, eta asko gainera auziperatu egiten dira. Eta auziperatze bat dagoenean argita garbi gainera, horretan ikerketa, epaileak berak bultzatutako ikerketa bat dago, eta epaileak esaten du zer dagoen edo zer ez dagoen. Baina kasu honetan, esan edot, artzain bakotsak bere kamera badarama, horrelako gertakizunetarako oso tresna baliagarria da, zer gertatzen den eta zer gertatzen ez den argi eta garbi geldituko delako horretan, ezta? Eta gero erantzukizun guztiak eskatu alizateko, ala zer gertatu zen zehazteko, ala horren ondorio juridikoak zehaztu alizateko, zer gertatu den horri buruz informazio zehatza argia eta gardena eukitea oso baliagarria da. Gaiz aldatuta, Irunetan arteko muga horretan protestak egon dira azken egunotan, ehundaka lagunek migratzaileen eskubideak aldarrikatu dituzten, zuzen ere azken urteotan 9 pertsona hil direlako Bidasoa ibaian, 2 urte honetan, norek ikusten duzu egoera?
Bueno, kezkagarria da, baina, karo, guk ezin dezakegu hor zer egin, besteak beste hori gertatzen delako mugan Frantziako estatuak oztopoa jarri dituelako, batez ere etorkinek euren lurralde esparrura pasatu ez daitezen, ezta. Eta orduan, oztopo horiek gainditzeko pilatu egiten dira mugaren inguruan Afrikatik datozen paileak batik bat, eta, karo, pilaketaren ondorio izaten da, gero saiatzen direla han ala hemen, egun baten, ala bestean, baldintza batzuetan, ala baldintza diferenteetan muga zeharkatzen, eta normalean izaten da bide arriskutsuak eta aukeratuz besterik ez daukatelako, ezta. Orduan, karo, hor zer gutxi egin dezakegu guk, Frantziak berak hartzen duen erabaki bat delako, eta Frantziak hartzen duen erabaki horren kontra, nekez egin dezakegulako zerbait, ezta. Eraginkorra esan daiteken zerbait esan nahi dut, ezta. Garaiotan segurtasuna hitz egiten denean ezin dugu ahaztu internet edo mundu digitala, ez? Zibersegurtasunaz ere hitz egin behar da. Euskadin esaterako, Euskal Autonomia Erkidegoan delitu informatikoek 80% egin dute gora azken 4 urtean. Zeintzuk dira ohikoenak? Bai, egia da, izugarrizko gorakada egin dute. Ohikoena fraudea da. 80% gutxi asko. Iruzur ekonomikoa. Baina kontuz, sarri askotan uste izaten dugu hori, salerosketan dabilenak bakarrik sufritu dezakela olako delitu bat, gehienak izaera horretakoak direlako. Baina kontuz, mehatxuak ere gora egiten dute, nortasunaren lapurketa ere gora egin du, sekretuak zabaltzearen delitua ere gora doa, badira, volumenaren ikuspuntutik, maiztasun gutxiago ematen diren delituak, baina gutxika gora doazenak eta euren eite kualitatiboa daukatena baita ere. Eraso sexualak ere, edo askatasun sexualaren kontrako delituak ere ematen dira internet bidez, gero eta gehiago. Beraz, arretaz begiratu behar zaio mundu horri, gure bizitza digitalizatzen den heinean, delitua ere digitalizatu egiten delako. Zer izan behar da kontuan orduan horiek ekiditeko? Bueno, hor prebentzio neurriak hartu behar dira, eta arriskua sektore diferenteetan diferentea da, baina, ertzaintza horretan asko dabil inguruetatik eta prebentzio neurriak nola har daitezken eta erakusten. Eskoletatik esate baterako, gaztei, adinez gazteak direnei, hainbat mintegi eta ikastaro ematen zaizkie, ikusi dezaten zeintzuk diren bizitza digitalizatu baten arriskuak eta arrisku horien artean neurriak hartu ditzaten. Internet bidez, bestalde ere ireki duzue atea salaketak jartzeko, online egiteko salaketa horiek, behintzate delitu ez oso larriak direnean, ez da zen motatakoak salatu daitezke online? Delitu tipuko horretarako da, urtua, hau da, indarkeri gabe egiten den lapurketa. Zergatik, sarri askotan, personak ez dakilako benetan galdu egin duen mobila, kartera, ala kendu egin dioten, ala ostu egin dioten, ez du jakiten, ez da? Indarkeri gabe egiten delako. Eta horrako kasuetan, seguruaren aurrean gero salaketa egiteko, ezinbesteko izaten da lez aurretik ertzaintzaren aurrean ere salaketa formalizatzea, ez da? Eta horrako kasuak ugaritu egiten dira sarri askotan, eta ertzainetxeak behar gabe, behar izanik gabe, kolapsatu egiten dira horrako kasuekin sarri askotan. Eta horren ondorioz, benetan salaketa formalizatu bat behar duten delituak, igual ez dira behar haina ondo atendiduak izaten, jentea korapilatu egiten delako ertzainetxeetan. Orduan, horre guztiak, internet bidez egin daitezkeen guztiak, herritarren erraztasunerako, herritarren onerako, eta baita ere, ertzainak liberatu izateko eginkizun horietatik beste garrantzitsuago batzuetan zentratu daitezen, nik uste dut aurrera pausu nabarmena da. Atara kontu esate baterako, testiguak dituen delitu batean, hor salaketa ertzainetxean egin behar da ezinbestean. Ala eraso sexual bat, horrelako kasuetan ere, ertzainetxean egon beharra ezinbestekoa da, eta zu protokolo estu eta zorrotz bat zarraitu beharra dago, hori izin daiteke internet bidez egin, ez da? Baina, horiek, ertzainetxean egin behar direnak,
ondo egin alizateko, ona da, gainontzeko guztiak, edo internet bidez batera arazorik gabe egin daitezkenak egin alizatea. Horregatik gabiltza horiek bultzatzen orain. Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu ez aritu gara, baina Madrilen ere ari dira horiek negoziatzen. Testu inguru honetan, Gernikako estatutua edo transferentzien auzia, zein giro nabarmentzen duzu? Bueno, betiko moduan dago. Zan edot, Madrilen atxakia jartzen gauzak atzeratzeko eta oztopoa jartzeko transferentziak egin ez daitezen, eta hemendik bultzaka Eusko Jaurlaritzak bereziki, baina Legebiltzarraren babesarekin ezarri askotan bultzaka egiten horrek prozesu horiek arindu daitezen. Ezarri askotan esaten da arazoa juridikoa dela, zailtasun juridikoak dituela transferentzia prozesu horrek. Ez dut esango nik zailtasun juridikorik ez daukatenik, horlako kasu batzuk eta transferentzia guztiak ez dira horretan berdinak, batzuk bestatzu baino zailagoak dira, baina hemen oztopo nagusia ez da izaten juridikoa, oztopo nagusia izaten da borondate politikoa, eta hori dagoenean oztopo juridikoak, ala zailtasun juridikoak gainditu egiten dira bateria arazoreik gabe, eta hori behar da, borondate politikoa eta bultzada politikoa ematea benetan transferentzia prozesuari, eta borondate hori badago eta bultzada ematen baldin bazaio, argi dago arazo juridikoak gainditu daitezkela batera arazorik gabe, orain arte egin izan diren moduan. Baina legealdi honetan horiek gauzatzeko moduan ikusten duzu? Bueno, zu bidean gaude, azken hitza gobernu zentralak dauka, azken batean eskumenak bere esku daudelako eta berari dagokiolako benetan eskua zabaltzea transferentzia gauzatu alizateko, baina egin kizun horretan gaude, guk ez dugu amorerik emango, orain arte bezala jarrituko dugu ekinean exigituz eta demanda planteatuz, eta, noiz bukatuko dan prozesua eta zenolako abiadurarekin aurrera egingo dugu, ez naiz ni ausartzen, urte askotan ibilia naizelako eginkizun honetan bai hemen eta bai Madrilen ere, eta, ez delako gauza erreza. Bultzada hor dago, kompromisua, Madrileko gobernuak hartutako kompromisua hortze dago, ze egutegia ere, beraiek sinatuta mai gainean dago, ez da betetzen ari, argi dago, baina hor dago, eta beraz, batzuk eta besteak erabiliz, jarraituko dugu bultzada horretan. Bide horretan Iñigo Urkullu lehendakariak proposatu dio Pedro Sánchez Espainiar gobernuburuari eskualdatzeko falta diren horiek aztertzeko batzorde iraunkor bat sortzea, baina dagoeneko oraindik hilabete bate igaro da proposamen hori egin zuenetik eta ez du erantzunik jaso, zeren isla da hori? Bueno, ez da sintoma ona, eta Madridetik ez dute erantzun eman, baina hemen norbaitek, Alderdi Sozialistako norbaitek, esan omen du ez dela beharrezkoa horrelako foro bat, ezta? Nik uste dut lagungarria izan daitekela horrelako foro bat. Besteak beste, lehen aipatu dudan bultzada hori nunbaiten landu egin behar delako. Eta bultzada hori horrelako foro batean, horrelako batzorde iraunkor batean landu daiteke, eta ikuspuntu horretatik, egoeraren jarraipena eginez, kasuan kasurako bultzadarako laguntza bat izan daiteke. Jarraipen eginez kasu guztiak aztertuz. Bitarika batzordea eta bere organoak, bere menpeko organoak, negoziatu egiten dituzte transferentzia egitea erabakia hartuta dagoenean. Baina, karo, hori gertatu arte, erabakia hartu arte, jarraipen egin behar da eta bultzada egin behar da. Egutegi bat badaukagu egia da, uste genuen egutegi hori nahikoa izango zela, baina ikusten dugu ez dela nahikoa, egutegi egin zuenak berak, bere betetze prozesua bazter batean usten duelako. Beraz, holako bitariko batzordea lagungarria izan daitekela uste dut. Ikusiko dugu ia azken erantzuna zein den, orain arte ez da erantzunik egon. Hemengoa ez dut nik erantzuntzat ematen, Madrilek berak, ala Sánchezek berak erantzuna ematen ez badu. Ikusten duzue transferentziaren bat egon daitekela gertu momentuz? Bueno, badira batzuk bueltan daudenak eta asko atzeratuko ez direnak. Hurbileko trenbideen ingurukoa esate baterako, oraindik badira hor arlo horretan transferentzia batzuk egiteke, eta hori nahiko aurreratuta daude, eta transferentzia bat egin dezakegu, euki dezakegu hemendik ez luzera,
ez luzera. Baina gauzak oraindik lotu gabe daude osoan, eta ez naz ni ausartzen data konkretuak ematen, ez da. Gaiz aldatuta eta indarkeria matxistarekin lotuta ere, udan zehar ikusi dugu zenbat eta zenbat baziztada izan diren emakumeen aurka, jaien epe hori amaituta, ez dakit zenolako ondorioak ikusten dituzun. Jaien prozesua edo garaia amaituta egia da, desagertu egin direla zistadak, ez da? Eta ez da erreza gainera fenomenoaren interpretazio bat ematea. Zergatik gertatu izan da hori, eta zergatik gainera gero ez da zertan gauzatu ikuspuntu judizial batetik, salaketa gutxi egon direlako, baina egon diren salaketetan ere frogarik ez dagoelako, inor salatu ez duelako konkretuki, zistadak salatu bai, baina inor konkretuki zistaden autore gisa ez da ezer lortu, kamarak ere ez dute ezer harrapatu, eta inor ez da testigurik izan ere, emakume batek zistada sentitu duenean, norbait zistada hori ematen ikusi duenik, ez da? Orduan, fenomen honen jatorria zergatia eta ez da erreza interpretatzea, ez da? Baina kontua da, errealitatea da, gaur-gaurkoz, udan izan genuen pilaketa hori, erabat ezagertu dela, eta, orain ziztadarik ez dela nabarmentzen han ala hemen kasu bakarren batean baino, ez da arazoa ikuspuntu polizial batetik momentu honetan pentsat, ikusiko dugu etorkizunean zenolako bilakarea duen horrek, ez da? Azken galdera bat ere, apustu etxeekin lotuta, legedia aldatu zenutelako, ez? Batez ere adingabeen sarrera hori ekiditeko, ez dakit bermatzen ari den? Ointxu jarri ditugu multa bi, garrantzitsuak, Bilboko jokoetxe batzuei jarritako isunak dira, sartun eta adinez gazteak bertan inspekzioak aurkitu dituelako, jokatzen, jokoan parte hartzen, eta beste batzuk ikusten, ez da? Eta ezin daitezke gauza bat egiten, ez bestea egiten egon. Beraz, hori aplikatzen dago, aplikazio bidean egon badago, eta horren aplikazioan isunak ere ontsu momentu honetan jartzen ari gara. Joan da azteko kasuak aipatu ditut, ez da? Ados, Josu Erkoreka, Eusko Legebiltzarreko lehendakari orde eta segurtasun sailburua. Eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, itxirentzat, eta azkaratetarrentzat, Maritxul eta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintza